Eskerrik asko, etorri zareten guztioi, batez ere FEKOR, gutxitasun fisikoa edota organikoa duten Bizkaiko pertsonen elkartekoei, baita zarren egoitzatik etorri zareten pertsona guztiei, kontsulta foroko partaideei ere bai, eta inguruko bizilagunei. Jarduketa hau 2018ko aurrekontu parte hartzaileen emaitza da. Bertan, emaitza hau getxotarrek egindako ekarpenen eta eskariak gauzatu egin dira. Igogailu hau, gaur martxan jartzeak, eguneroko bizitzan hain oinarrizkoak diren zerbitzuetara iristeko aukera emango digu. Hau da, udalegoitzara, metrora, Alagongoko osasun zentrora, baita udaletxera ere bai, beste batzuen artean.